Arratsaldeon! Mirri, txiribiton, zeri begira ari zarete? Ikusten dugunari begira gaudek, Mamolio. Eta zer ikusten duzue? Begiratzen duguna hori ikusten diagu. Mirri, txiribiton, esango didazue zeri begira ari zareten eta zer ikusten duzuen anurrun? Mamolio, anurrun etxe pospola. Anurrun etxe pospola, hola, hola, tximinitik gora, kea dariola, hola, hola, gaintxoan arbola zela erdian, erreka polpola etxatarian, eta tralala, dena txiki txikia hola. Badator etxeko Andrea, hola, hola, begitxoak nir, ahoan irria, hola, hola, zuri-zurilea eta burzapia, zuri gorri umea jaio berria, eta tralala, dena txiki txikia hola. Magaltxoan estutzen du, hola, hola, urrumakatzen du, hola, hola, ene txikitxoa egizu lolo, lolo txikitxo bat apapagero, eta tralala, dena txiki txikia hola. Anurrun etxe pospola, hola, hola, tximinitik gora, kea dariola, hola, hola, gaintxoan arbola zela erdian, erreka polpola etxatarian, eta tralala, dena txiki txikia hola. Iepa, Josepa! Ongi etorri nire denda berrira. Ikusten duzu, Orain, sakeleko telefonoa saltzen ditut. Segapoto preziosoak! Nire lehenengo bezeroa. Mirritel, bai, esan. Nor da? Barkatu baina ozenkiago itzin beharko duzu, Ez dizut, zer entenitzen. Altuago hitz egiteko esan dizu, jopelas, ez dizu dale zer ulertzen. Euskaluntarra, gerra mundiala, ai! Ila nintzen, Mamolio, utziko aldiok babukeriak egiteari, sekulako lan aukakoratzean telefona konpontzen, Bizkor. Zer, bezerorik ez dugula horrendik? Lasai! Txirri txotxolapikori, laizte detorrako duk eta aizen gainatuko diagu! Zer, sakeleko telefono erosi duela txirrik? Ta zergatik ez digu guri erosi? Atorrante horrek? Txiribiton, zerbait asmatu behar diagu.
Bizkor. Estaliau. Bizkor. Kaixo txiribitoan, arratsaldeon. Kontxo, norduko Pepitxoren andregaia, ala? Mirripitxin magua nauk. Txan maguaren lehen guzua, baina hori bai, asko zez guapoagoa, Mirripitxin magoa, tortera izena bizta, tortera benetan. Eta noiztik ikasi duki magia egiten, Aspaldik izakiak mi magiaren sekretua. Begiratu arretaz, mesedez. Denok! Txiribiton? Pentsasak zenbaki bat, 3tik batera. Bizkor. Ja, orain asmatu egingo diat. Arre txila, murtxila. Txiribiton, ik pentsatutako zenbakia, 3 duk. Magnesia kontua duk, itxoin. Arre txila, murtxila. Basatorkidea. Txibiton, ik pentsatutako numeroa duk, 2. Txoin, oi, seguru. Arretxila, morretxila. Txibiton, ik pentsatutako zenbakia duk, 1. Japela, sekulako fenomenon hauk, eskerrik asko. Mirri, hori ez da gauza aparta izan, alderantziz, nahiko arrunta izan duk, Berotzen ari ninduan, baina, egonari, laster bizigu horpegiak eratuko zain nire magia ikusita, bai. Begira, deskuiduan, ez duk eskura sakeleko telefonorik izango, ez da? Hala, bai. Bai, atzo, erosinean. Kontxo, nola jakinduk ba? Sandiat izugarrizko magoa naizela, Bai, xertzak poltsa honetan, mesedez. Eta zer? Eta ez diok ezer txarrik egingo, ez da? Mesedez, Kontuz berria duk, eta dei garrantzitsu bat egiteko ekarri diat. magia egingo diagu. Orain, zuen horrean, poltsa itxi egingo dugu, eta txiribiton, ekin lanari. Baina, baina, zer egin diozuen nire? Lasei, hortarako txesagun magia. Eraso bortitza jasan eta gero, nire sakeleko xeapotori, lehen bezain distiratxu baterako duki. Ja, txiribiton? Baina, ze egin diozuen nire telefonoari, baina... Arri-garria, atzo plastilina pusketa batzuk egin nuen proba, eta ondo atera zituen. Biperle hor bat baino zimurra gutzi duzu, eta nik dei garrantzitsu bat egin beharra daukat, Mirri, orain nola arraio egingo dut nik dei hori. Txibiton? I flautas, hemen zeok, gure denda honetan, nahi duan guztia sekulako aukerak telefonia mugikorraren alorrean. Ire alduk denda hau? Bai horixe, besteak erdi ustel, erosi Mirritel. Eta eskaintza zabala aldaukak. Mesedez, kategoriakoa. Mira, nik telefono bat behar dut, dei egin behar dut eta... Deinitarako daukak, telefono hau. Baino ontzitik deitzeko dutxa hartzen ari izen bitartean balio. Beste honek, kale nagusitiko beto. Kaletik deitzeko, fenomeno. Hau modelo berezia, txiribitun, inurrategi prototipoa. Menditxon txorren Baina, Mirri, txiribita hau! Papelas, negoziantek askarra ez gero, Baina, hauek, komuneko papera doa, eta baina berriz ere, arpaio aldira zuen. Ez duk ez lertzen.
Papela ez duke ulertzen, ez duke ulertzen. Usten hori txe, hau. Hau, moderno duk, hau. Internet. Mirri Txiribiton, mesedez! Nik telefono bat behar dut, lehen bailen! Ja, Txiribiton, mesedez, txirik telefonoa behar du. Txirri, kontu bat esango diat, Prototipo hau, oso jende gutxik saukake, Euskal Herriko pertsona importante bakarrik, Joane Xumarri bat saukak bat, Guggenheim Museoko pupitxakurrak ere beste bat, eta gero politiko importante horrek ere, saukak bat, nola da, Juan Jose Iturgaitzek. Mirri Txiribiton, Orain baina... txilindron. Baina hau adreinu bat da! Txiri, orain ere purrustaka babolio, honek luxaro irango di, begira sego gorra den. Mirri eta Txiribiton, mesedez, nik telefono bat behar dut, telefono arrunt bat. Ez garestia, ez merkea, ez haundia, ez txiklia, telefono simple bat, deitzeko balio duen horietako bat, simplea. Txiri, baina zergatik ez duk horrela argi eta garbi hitz egin hasieratik? Kontuako iso duk, gauzak ondo eskatzea, siatz eta mehatz. Txiribiton? Seiru ditzen? Telefono normala dirudi? Bai. Eta zenbat balio du? Ba, mira, hartaburuentzako eskaintza berezi esauk. 2 euro. Haze txolloa? Ba, erosi egin beharko dut. Nola funtzionatzen du, mesedez? Ba, mira, botoi gorria sakatu inberra esauk. Sakatu? Petardo bat da! Zebildurra! Ia hito nauzue! Petardoa horren kearekin telefono deia egin behar dut, eta azkenean telefono kabina arrunt batetik egingo du deia, hori da, telefono kabina arrunt batetik! Kompetentzia da joak! Esa dipurterrea izan, Mirri eta Txiribiton, zatozte. Nahi alduzue telefono mugikor arrut bat, polit bat, nik emango dizuet bai foto eder bat, arrapatzen zaituztenean! Moro katua.
gara beltz-beltza dena, baina beltzagoa du ark bere barrena. Odol ordez du noski zainetan edena, katu gaiztoena, zikoitz galtzurrena, bekozko zekena, aldu okerrena. Ongi egin ta txarki hartzen duena, ongi egin da txarki hartzen duena. Katuxar bat dugu morotu izena, burutik oinetara beltz-beltza dena, baina beltzagoa du ark bere barrena. Odol ordez du noski zainetan edena, katu gaiztoena, zikoitz maltzurrena, bekozko zekena, aldun okerrena. Miau, miau, miau! Ongi egin ta txarki hartzen duena, ongi egin da txarki hartzen duena. Europako herritar ospetsua. Pam, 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 Txistorra handirenok, Europako herritar jatorrenak itzinatu gaitu. Mirri, saltxitxa, Mirri, saltxitxa. Gertrudi saltxitxa, eta ez txistorra. Bosta xola antzeko adituk. Saltxitxa eta txistorra, txistorra eta saltxitxa, jatekoak. Zer esaten ari Txibiton, ez. Espagetiak eta pizza italiarrak dituk, eta ez alemanak, motel. Ai, hartaburu alakoa. Esan dituk alemaniarrak eta italiarrak beristen. Pelas, edarki indiago basiran abestia da. Alemaniarrek, nola egiten dute? Alemanieraz, ez da? Buonasera, fratello. Eta italiarrek, italieraz, Guten Morgen, Herr Doktoren! Mirri, mesedez. Buonasera, fratello, italiarrek esaten dute. Eta Guten Morgen, Herr Doktor, alemaniarrek. Pelas, aldare besan ditu gero, Baina Europa lurralde zoragarria da. Aberatsa benetan, gauza hon asko dago han barne. Adibidez, Suitzako ordulari famatuak, zoragarria. Eta Andaluziako gitarra flamenkoa. Edota Greziako dantza folklorikoak.
Kristo nahikoa da! Kontxo! Ez duzu inolako errespeturik! Eta gainera, ez dituzuen, Europako lurraldeak eta ohiturak bereizten gainera. Holandarren agurra edark esautzen diegu, Bai? Bai. Nola da, agur hori? Holandarren agurra? Bai. Holanda. Holanda. Mirrita txiribiton! Zuek aurpegira barre egingo didazue, ze kultura eskaxa duzuen. Igua txaiguk, kantuan bentsat argi dakigu, Txiritonek batek xere, Parisa joango gaituk, eta gure alerantziarekin, Paris konkistatu ingo diagu. Olala! Paris zuek biok. Baina, frantsesez, egunon nola esaten den ere ez dakizu eta. Zut? Lezi hori aurkik esita diegu, Eta joandakoan gainean maulen izan gintuan, eta guartu ginen manesek nola esate duten, Nola esate duten, Txiriton? Bonjour, bonjour, Paris! Bonjour, bonjour, Paris, Eiffel godorretik, Bala gaur hiru baila zokirten, gatoz Euskaditik. Avec une cravate, gorria jantzirik, bonjour eta bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Bonjour, bonjour denoi, Bailaxoak gara, je suis txirri, eta Jesui mirri, hau txiribiton da. Ez daki frantsesez, ez daki erdaraz, mutua denez ez da euskararik, txiribiton xarrak. Txiribiton data, frantsesez ez daki. Baina baietz honek frantses denak barregiten jarri. Paris heldu gara, trenez endaiatik. Hemengo denak dibertitzeko gaita hau bakarrik. Bonjour, bonjour, Paris, Eiffel godorretik, Bala gaur hiru baila zokirten, gatoz Euskaditik. Avec une cravate, gorria jantzirik, bonjour eta bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Arratsaldean, Donostia! Hemen dituzue Euskal Herriko superheroi, Tentel
txepel eta txatxuenak. Puturru de foie! Aldez aurretik, mil esker super txirri hautatu nauzuen guztioi. Mil esker, thank you very much, merci beaucoup! Listo! Bela, hau boikota da, Kompota! Eta mermelada, kaka mermelada. Zer gertatzen zaik, mirri? Zer gertatzen zaidan? Apenas, superheroi baten jantzia eskatu nian, eta begira, kapa distiratsua eskatu nian, eta begira zer gauza saiztarra, kasko supersonikoa eskatu nian, eta begira. Bueno. Eskerrak, txiribiton oraindik ere barregarriago geldituko den. Bai? Txiribiton, txipidon. Esaluen espezial jantzita etorri behar? Zer? Kapitain sekretua izela? Baina txiribiton, ibezelako kankailu batek ez dik inkognituan ibiltzerik, motel? Eta gainera, ikeren erridikulua egin behar duk gainontzeko guztiak bezala, Lasei, ni lagunduko diat. Aurrenik, kaskoa. Eta hain, to, kapa. Ez du nahi, orduan, babero. Kompetizio absurdua hasi aurretik, benetako superheroi baten erakustaldia ikusiko dugu. Ikasi nahiena, hemen dator Puxtarri kapitaina! Puxtarri kapitaina! Bai! Ha-ha! Ha-ha! Txapuza, kapitaina! Ale, hasi lanean! Eta ez du balio aurrezko txapelketa antolatzeak! Ederki, ganorazko superheroi batek argia behar du izan, abila, harina, eta oso abila izateaz gainera itxura honekoa. Eta batez ere, oztopo guztia gainditzeko gai izan behar du. Txiribiton, ea ba! Hasi prestatzen, Txiribiton! Ea, Txiribiton, hasi eriketak! Bat, bi! Arnastu ondo, arnastu, abiatu nahi duanean, eta... Hop! Badua, Txiribiton ziztu bizian! Bitamita txorizoa! Txorizo mutur bat! Urekatua! Txorizo mutur bat! Urekatua! Eta begiradaz galdu du bere abia puntua. Txiribiton, ire tripa potolorrek berriro ere traizio egindik. Tira, argi dago lagunok, benetako superheroi baten, hau da,
nire tamainako profesional baten erakustaldia merezi duzuela. Beraz, ikusi eta dastatu super txirri! Listo! Kapitana! Ai, oberena! Siama! Orain bai! Orain! Zapaburua lena! Nire erronka zapuztu diak erabat, beraz alde hemendik! Alde! Ospa! Alde! Garbi zaok, hemen superheroiak nolakoa izan behar duen dakien bakarra, supermirri da, esango dizuet, ze behar duen superheroi batek. Aurreneko hausa noski, guapua izan behar du, eta moñoñoa ere bai, garaia, asko sobe, hile hori kiskurra baldin badu, baina batez ere, sendoa eta indartsua behar du. Birri, indartsua! Baina, iruretan kaskajoena ia izda, mirri! Ni kaskajo? Bai! Ni kaskajo? Bai! Ni kaskajo? Bai! Amai, Ba kaskajonek erronka botako dik. Tira! Zer erronka? Esetz harritzar hori leporaino altxa. Ba, miazkatuta zegok hori. Altxatu iten du. Listo! Txoi, ez dugu lan abokatu. Orain, lepoaren inguruan bi buelta eman behar ditu. Bi buelta. Bi vuelta, ya. Bat! Bat! Eta bi! Listo! Listo, listo! Zer egin duk, mirri? Aha, ze uste duk, Nik ez diat lehiak eta irabaziko, baina ik edez. Ja! Ostarri kapitain indartsua! Bai! Honik ez du lehiak eta irabaziko, nik edez. Eta ik ez da ere, barrabás a fastidiarse. Ai, desplez egin Zer diok? Egan egin behar duela, txiribiton? Baina hori ezinezkoa dut, txiribiton. Fisikoki ezinezkoa egan egitea. Aurreneko aldia izango litzateke historian, elefante batek egan egiten duela. Lehenengo aldia, humanitatearen bizitzan, pakidermo batek zerua zekarkatzen duela. Lehen aldia, Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxurintzen ere badaki, txitgozoki. Egan egingo duk bai, baina tortolikaren gainean igota, baita neukere, baina zori erretza baita. Tira ba, guazin bidea egitera. Prest, txiribiton?
eman makinari! Wow! ¡Yepa! ¡Agur! ¡Hace bonita, Txiribitón! ¡Begira, Txiribitón, begira, Donostia! Ara, eta begira hor matxin benta ezkerraldean! Ara, eta nurrutirago Bilbo! Eta! Eta ospitala, xator batek baino biste gutxiago daukak babolio. Jo, puxtarrik egaz. Puxtarrik zerura. Zerura bai. Puxtarrik zerura bai. Agur! Agur! Betiu! Zuek betiu! Eta ni betiu ere bai! Txakutsiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakutsiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, Batzuk txikiak, besteak, handiak. denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, Italian, Txina handian, eta Euskal Herrian. txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, Kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak, besteak, handiak. denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, Italian, Txina handian, eta Euskal Herrian. txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi.
Txiribiton, zergatik eten ditu nire meditazio sakonak. Txiribiton, esaldakik dagoeneko ni naizela munduko igarlerik onena, Mirri igarlea. Esalduk nigan sinisten, Txiribiton. Hau da bizitzaren ironi tristea. Hau da tristura, bihotzean daukaguna. Zenba jendek. Humanitateari egiten diogun mesedea albo batera utzita, eta estuen gugan sinisten. Erakutsiko diaz zein den nere boterea. Txiribiton, ikusten aldu keulitxo hori? Keulitxori hipnotizatu egingo diat, eta konbentzitu izista azan. Eulitxo, Eulitxo! Ondo entzun, Txiribitoni, xista egin, txo! Txiribiton, sinisten alduk orain, zein igarlean handia naixen. Nire laguntzailea izan nahi? Ederki, nire laguntzailea izendatzen haut. Mirri, Txiribiton! Txiribiton, gainera beste proba bat emango diat zein igarlea handia naixen erakusteko. Entzun ondo, hemen digutxina, hemen gure artean, kirtena handi bat izango dugu. Sinustu da, kirtena handi bat! Kaixo, pareja! Begira nolako erosketak egin ditudan. Txirri, nire aurrean xeok, Mirri, munduko igarlerik handiena eta bere laguntzaile berria Txiribiton. Zer esan dut, igarlea? Etorkizuna asmatzen duten horietakoa? Txosakeririk esan, Mirri. Txirri, nahi alduk ire etorkizuna asmatzea? Tira, ba. Bai, ea nolako motxolokeriak epatzen ditudan. Tira, hasi. Isiltasuna! Nire bola magikoan izarrek adierazten dutenez, gaur gauean, Txirri, oean sartuko da! Jakina, jakina. Txoi pixka bat gehiago ikusten diat. Oean sartu aurretik, komunetik pasako da. Gauero bezala. Ixo! Gainera, oean dagoelarik izugarrizko zurrungak egingo ditu! Hori ez da posible, nik ez du zurrungarik egiten, Tamirri. Nik ba, izugarrizko zurrungak ez zuten dizkiak. Bai noski, Txiribitonena. Txiribiton? Zergatik egiten duk lotan? Hau gauza serioa duk eta? Hau ez da serioa, Mirri. Mesedez, hau edonork egin dezake. Bai noski, Txiribiton, nik ere asmaz ezaket hemen egin dudena. Mira, utzi da zuen froga bat egiten, begira. Bola honetan, ikusten ari naiz. Mirri Laister negarrez hasiko dela. Horixe bai ez ez, ni negarrez, ni Mirri negarrez. Zergatik eman didak nire esburdi esoterikoa.
uste Mirri zerreza den horrela etorkizun asmatzea? Ez duk bat ere erraxa. Jaunak eta andereak, orain segidan benetako saioa eskainiko dizuet. Denok karrituta eta txundituta utziko zaituzten saioa. Eta txaloa handiak eskainiko dizkidazue. Ikusten ari naiz, hemendik gutxira, txirriri zerbait eroriko saiola eta denok farralgara handiak egingo ditugula. Farralgara hundiak. Baina niri erortzen zaidan gauza bakarra ilea da. Aize txorakeriak esaten dituzuen. Begira zer? Txirri, esaldu koskobiloetan aize freskorik sentitzen? Baina zer egin duzuen azkantea lehenak? Hau alda zuen etorkizuna asmatzeko sistema itzeingo diagu berehala bai, itzeingo diagu. Txirri, iso! Ikusten ari naiz, orain norbait ari dela, txirrirentzat izugarrizko merienda ederra prestatzen. Denetarik dago. Eskerrak bazan ordua zerbait atsegina ikusteko. Ze gehiago ikusten duk. Izugarrizko tartak denak merenge goxos beteta. Nor prestatua? Txiribitonek prestatua. Hori bai dela lagun leiala. Ikusten, egin didazuen gaiztakeri egin ondoren, bera arduratu da niretzat zerbait gozo egiteaz. Ta non izango da merienda hori? Ikusten dudanez, hementxe izango da, badatorre txiribiton. Badator, banoa eskerrak ematea txiribiton, badira oraindik ibezelako lagunak. Eskerrik asko, niretzat bakarrik egin duk, ze gozoa den. Mirri eta txiribiton. Berriz ere frogatu duzue nazkagarri pare bat zaretela. Baina behin gauza bat adierazi behar dizuet. Eskerrak eman behar dizuet. Tarta oso gozoa dago, Mirri eta txiribiton. Oso dagoela. Txiribiton, zereskoa egin diota pa esan nian txarra egiteko esan diapa. Eta orain, nik asmatu beharko etorkizuna. Ikusten ari naiz. Mirri eta txiribiton, laster, tripako mina izugarrizko batekin egongo direla. Batain, nola agiko ditxirri? Nik neronek tarta guztia piperminez bete dizuedalako. Buena moza, neska ona, los huevos arrautzegi.
libera nos amalo sin nomen domini. Vamos a cantar un canto para todos divertir. Jandugunez guztiok galanki, xanton meixer zami. Kanta dezagun lagunok, kanta kantore berri. Txulufriña, Katalina, dantza egiteko grina. Txulufriña, Katalina, ona izeba fermina. Bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arrautzegi. Txirrispio galdu zaigu. Tontola pikori, etxeko lanak egiten ibiliko du seguru, Mai, Andiriño Rosita, horixe Andiriño Rosita, zure agindutara Andiriño Rosita, zenbatina bi eta bi, 22 Andiriño Rosita. Ba! Ai, barkatu atzerapena, baina istripu larri bat izan dut. Ai, Terminator! Zapaldu, irristetu eta lurrera erori naiz. Ai. Ez du inolako graziarik birri, hau, kontu serioa da. Lepoko ortopediko hau 2 astetan eraman beharko dut, eta beraz... Eta beraz? Beraz, gaur ezin izango dut beste kantariz kantatu. Zer daukak ba? Tortikolisa daukat lepoan eta ezin du lepoa mugitu. Tontikolis! Aspalditik daukaki gaitz hori, tontikolis! Horixe, Baina guk abestu egin behar diegu, Bai horixe, ez gaitu musikarik gabe geratuko, ni pentsar. Musikarik gabe aspertu iten gara, bakizue. Eta gu aspertzen garenean, zirbiton babukeriak egiten azten da beriala, Beraz, botolon, ar! Lasai, txirri, masaje batekin konponduko diagu ire arazoa. Lepoa kraskatu eta kito. Lepoa kraskazer? Ai! Diagnostikoa, larria. Tratamentua, kris-kras-krots, masajea. Ziribiton, ekin. Ai, neandertala, lepo hausi. Emergentziako egoera, honek
Txinako medizinaren laguntza behar du. Apuntura! Apuntura! Ekin! Txiribiton, babolio! Penak! Zei txirri? Kategoriako masajea, Bai, sasoi bete-betean aurkitzen naiz, begira. Alberto Inurrategi bezain ondo. Bai, xera, Miguel de la Cuadra Salcedo. Aprobetxatu aukera, Zuetako inork nahi aldu txiribitonen masajerik? Inork ez du nahi? Zue, gaixo horpegia daukazue gehienok, Gurasok batez ere, Ez? Sorionak doktor txirribiton, denak sendatu dituk, plis-plas batean. Txirri, beraz, orain dena konponduta dagoenez, kantuan aritzeko esagatora zuenik. Bai, baina istripuaren larritasunarekin kantu honen koreografia aztu zaidak. Lasai eskeskatu, gure abestirik klasikoena ingo diagu eta pintxo, pintxo! Egi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Beltza data, ez du koska egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Mirri, txiribiton, ea Europako ikasgaiak ondo ulertu dituzuen. Test azkar bat, test labur bat egingo dizuet. Ea, hasteko, zein da Luxemburgoko hiriburua? Burgos! Erantzun zuzena, txiribiton! Amabi pustarri! Guaxemak, azterketa gainituta. Zatozte ona Mirri eta txiribiton. Luxemburgoko hiriburua Luxemburgo da. Oso gaizki, ez zaidako ondiru hitzen. Ez du demokratikoa. Laserte txambiako litzateke. Eta bestela, Burgos. Tira, gauza bat egingo dugu lagunok, Hauek erantzun bakoitzaren ondoren, nik atza gorantz jartzen badut, nahi baduzue txalo egin. Baina atza berantza jartzen badut, nola egingo duzue? Oso ondo ulertu duzue.
Mirri eta Txiribiton, bigarren galdera. Bai. Non dago Pisako dorrea? Basaia, Txiribitonen hausoko pizzerian. Ze izen dute Hamburgon bizi direnek? Hamburguesak! Nortzuek landatzen dituzte tulipanak? Holandarrek. Udaletxeko lorezainek. Zein da Greziako musika tipikorik ezagunena? Sirtakia. Noski, Grezian, Gregorianoa. Ze izen du Londreseko erlojurik famatuenak? Hori den miniskatuta xago. Bim-bam, bim-bam! Big Bang, Big Bang, Jonkorta Peter Pan. Baina, Big Ben du benetan izena. Big Ben, Mirri eta Txiribiton, deus ez dakizue. Hasta zikin batzu besterik ez dakizue. Zuekin ere ni inora joango. Inora ere ez. Bienako bals jaialdian parte hartzeko gonbitea. Mirri eta Txiribiton. Austriako hiriburuko jauregi garrantzitsuenean dantza egiteko aukera ematen digute. Mila esker, Mirri eta Txiribiton. Zuekin enaiz ba joango, noski joango naizela zuekin. Tira, baina jauregiaren atean gelditzen bazarete, ados? Noski, troski. Tira, ezin dugu denbora gehiago galdu. Tira, guazen lehen bailen. Bidaia prestatu behar dugu eta balsak egiteko. Hona hemen, aurrak, gizakiak asmatu duten inventorik handienetako bat, baliotsuenetako bat. Gauza eskaterako balio du, esate baterako, buruan jartzeko, bila. Mukiak entzeko ere balio du, mukiak entzeko eta agur esateko ere balio du. Papela txirri, baina nahi indikiztuk agur esateko garaia? Ez, noski ez, baina bai, zapizuria kantatzeko garaia! Zapizuria! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, puilan kalkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Hine adiskide lodi du Txiribiton, txirri arrasoia guk ezin emon. Naiz eta xerrexekon, bai hemen eta bai edonon. Txiribiton eta Mirri, beti kampeon. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera.
maiteok, badakizue nori izango den Europako lehendakari berria? Entzun ondo, Euskaldune izango da guapoa, ederra, atsegina, liraina, bizi-bizia, sendoa eta indartsua. Baldakizue nori izango den, Europako lehendakari berria, bai, ezta? Esan ba, nori izango da Europako lehendakari berria? Labolio, non daukak maleta, Europara joan behar diago eta. Hala, mugipurdia segi bizkor maletaren bila, estela egaituko trenara iritziko eta. Segi, nik emiritxo ingo diatela. Gaudari txoi. Txiriton, eta maleta, hori alda maleta. Ia hori maleta baldin bada, nun emango dituki esate baterako galtzontzilo garbiak. Pelaz, nik bestela esautzen nun, txorizoak galtzontziloen barruan, baina hau mundu alden atziz, Baina, ez altzaizue baltza gustatzen. Aitze, moñoño, Europara joan berriago, lehendakari berria izango nauketa. Lehendakaria? Tontolapikoen lehendakaria izango haizi. Bai, Europara joan behar dugu, baina Bienara dantza egitera. Txiribombon, ni kanpola roxa honekin eniak inora ez, Nik itxuintzak hemen, bera torri bitartean, zerbait pentsatu diatita, Bera zera torrez! Non dago mirri Txiriton? Horren ere biurrikeriren bat egitea joango zen. Ez du, garantzirik. Aurki abiatuko da trena Biena aldera. Austriara. Txirritxo nora zoaz, eder galantori. Bienara emakumearera nora. Dantza egiteko irrikitzen nago. Ja, trena abiatzekotan da. Zenbat txartel nahi dituzu? Hiru. Hiru? Eder kitori. Bat eta bi. Mila esker. Barkatu emakumea, enuke zure gaitasuna zalantzan jarri nahi, ez? Baina txartel bat falta zait nirrirena. Sentitzen dut amaitu egin derea txartelak, Bizikletan joan beharko du, agur. Au, zertako, ai. Ikusi alduk, nolako purru saldarpeia geratu zaion inusente horri. Argitxito, txapelduna gaituk, txartelak, argi. Ni Europako lehendakari izango nago eta, izugarrizko txango egingo diagu. Ibilbidea ja pentsatu da zaukeat. Atako gaituk, lasarte, jaintxurizketa,
Lasarte, Brusela. Ez, hobeto. Gasteiz, Vitoria, Gasteiz, Brusela. Ni Europako lehendakaria izango nauk. Eta airetzat ere papel bat pentsatu behar diat, Izango aiz, lapur famatua, Fantomas. Hoize, gainera, polizia guztiak nire kontrolpean izango ditiat, ez ditiztek kalabozora sartuko, argi! Lehendakari zorrotza izango nauk, Bela sei jarriko ditiat, lege berria, Pat! Musikari guztiek, txisto eta danbolina jobarko dute. Hoize. Mundu guztia ibiliko duk, txapela jantzita, Usurbilgo baserritarren antzera. Zer gehiago? Kirola. Futbola debekatuta. Kirolaren nahi dunak, denak aizkolari. Tira, dai, arri jasotzan ere utziko diago, Plurala gaituk eta pluralak, horixe. Zer gehiago? Arategietan, eusko labela duen adagia besterik izango da, saldu, Eta, ziriton, iretzat, jarriko dia sukaldari partikularra. Argina no. Onda, eta niretzat Martin Berasateri. Argizak, Kapelaz. Gora eta gora, Supermirri lehendakari! Felipe Presa, Europa aldera bidaiatzeko. Baduke? Ongi etorriak jaun andere guztiak. Eta batez ere, zu ongi etorria Mirri jauna, Europako lehendakari berri txit gorena. Eskerrik asko, Pamposa. Nor zara zu? Bekari altzara? Trena, lokomotora aurki jarriko da martxan. Belgikara joateko, Bruselara joateko, noski! Eta Pepitxo non da? 5 minutu barru etorriko da Pepitxo, ez? 5 minutu basko da, berandu tuengo gara eta, berandu ateratzen bagara, berandu iritsiko gara. Eta elegoki ondo, lehendakari berria, lehendabiziko egunean, berandu iritztea. Arazori konponduta dago, begira, urrutiko mando honi esker, zuek jarri izango duzue, lokomotora martxan. Saiatu, oso erreza data. Segun gobernoa, mikrotxip izango da, Besimo botoi dituen, Lasai, txiribito, mesedez, papelas, mira. Begira, potolo hau, txibitan, hau iristen diat, Ega maiokik, 1, 2, eta 3! Baina, senyorita, ikusten zer egin diozun peliperi? Baina, xapustuta utzi duzu? Ai, ama, keasua, kosorro, Basilio! Lasai, sua itzaltzeko, zer behar izaten da? Zer behar kuba, senyorita, ura? Ura, ez da? Bai, ura! da? Zori ba, ura! Lapa! Gehiago nahi alduzu, Iepa! Zer, ona altzegoen edo hotzagoa nahiago duzu, Ez zaitezek eskatu, Feliperi ez zaio ezer gertatu. Gezurretako leherketa besterik ez da izan. Nola egingo nionik kalterik gure Feliperi, Felipe... Mua!
trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Ezastu lagun xarrak garela, denono bebe harrez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Ezastu lagun xarrak garela, denono bebe harrez. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.